Ni hizkuntzaren bidelaria naiz, ikasteko bidean dabilena. Eta nire helburua da, zurekin, euskaraz, gustora eta lasai egitea. Nik aldiz, betidanik hitz egin izan dut euskaraz. Eta inguruko lagunekin ere egiten dut. Badaki denek ez dutela erraztasun bera, baina horretan ere, bidelaguna naute. Ez dago, ez zar, ez berri. Esango, ez hemengo. Euskarak, euskaldun egiten baitu. Gapitxapuz! Euskarak, euskaldun egiten gaitu. Euskaraz, komunitatea gara. Eta horren alde, aktiboki posizionatzen garen guztiok, euskara gara. Motelago. Motelago? Ah, motelago. Egunero hizkuntzan trebatuz, praktikatuz, beste bat, praktikatuz. Euskaraz bizi garen guztiok, euskara gara. Baita zu ere, euskara zuzara. Zeuzara. Euskara zuzara. Zuzara. Zeuzara. Zeuzara. Euskara zuzara. Zeu. Zuzara. Zuzara. Superondo.